entrar ahí entre el nuestro y Alemania y eso. Bueno, tú sabes que este proyecto de Ibarlab viene un poco al hilo del proyecto que se llama Ibarlab, que tiene como fin la organización de edificios industriales para un nuevo grupo. Entonces, después de 3 años de trabajo... Bani Ibone Arretxe naiz, irikiten elkarteko kidea, eta irikiten da hiriaren ikerketarako elkarte bat. Elkartean barruan proiektu ezberdinak garatzen dugu, eta bat da Ibarlabs. Eta hau da, 3. tailerra Ibarlabsekoa. Espazio industrial honetan itzia erabaki dugu, hau iraietik aurrera izango delako disiplina desberdinen lanlekua eta negendulako ikustia el antes y el después. Zelan zeuan sartu ginean eta zelan gelditzuko da. Indeu prototipo batzuk, aulki batzuen prototipoak moztu eta montau, eta gero indeu ordenagailuakin aulkia marraztu prototipua, eta azkenengua izan da umientzako jostailu batzuk egitea. Erakutsi digute, zenolako erramentak dauden edo makinera erabiltzen diren mekanizazio digitala egiteko, interesgarria da. Eta gero ere egin dugu montaje bat arlo horretan. Nola egingo ziren altzairu batzuk eta nola montatzeko ahalmenak dauen. Baina, ekarri dute materiala gauzak egiteko, eta orduak oso azkar pasatu egin dira.